Junta Borrokan. Irakaskuntza Borrokan. Da orain arte ez dugu inolako ezer negoziatu, ez dira prestegon, baina bueno, gure iritzia da, oraindik garaiz gaudela, plantillak osatu gabe daudela eta bueno, behintzat urrengo legegintzaldiko agenda politikoan egon nahi dugu. Gastos militares para escuelas y hospitales. Eskatzen duguna da ratio jeitsiera lineala, eskatzen dugu ere erosalmenta berreskuratzea, eskatzen dugu interinitatea 108 errealera jeistea eta gainkarga edo jeistea, irakasleok dugun gainkarga jeistea. Thank you.